Etxeko langile egoiliarren 87% ez dute kobratzen lege ez dagokien gutxieneko soldata. Etxeko langileen elkartearen urteroko txostenaren ondorio deigarrienetako bat da hori. Gutxieneko soldataren lan igoerak izan duen eragina kalkulatu dute eta lanaldiekin alderatu. Nabarmentzekoa da, etxeko langile egoiliarren 49%, 1.200 euro baino gutxiago irabazten dituztela hilean, eta 19,3 ez direla 901 eurora iristen. Langile bat hilda Arrigorriagan objektu astun batek jota. Istripua Arrigorriagako Conformados Facme enpresan izan zen eta ordu batzuk geroago hil zen Gurutzetako ospitalean. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak argitaratutako informazioaren arabera, objektu astun batek bularrean jo zuen gizonezkoa eta horregatik eraman zuten ospitalera. Istripuaren zergatiak ikertzen ari dira oraindik, hori bai, eta haren lankideek 2 eguneko greba antolatu dute. Lan istripuekin jarraiki Tubos Reunidos enpresan 2 langile zauritu dira lan istripu batean, horietako bat egoera larrian dago. Nerea García. Goi tentsio aparatuak zeuden gune batean lan egiten ari ziren 2 langileak. Ondorioz langile bat oso larri zauritu zen eta besteak zauri arinagoak jaso zituen. Ela sindikatuak azaldu duenez, 2 langileak azpikontratatutako enpresa batentzat lan egiten ari ziren. Azken asteetan hizpide izan den beste gai bat aipatzeko, izan ere oroimenezko zentroaren inguruko korapiloa askatu dute Gasteizen. Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak instituzioen ekinbidea onartu duten. Nerea. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du abiatutako prozesua. Bestalde, Espainiako gobernuak iragarri du patronatuan sartzeko asmoa eta biktimen elkartea horren aurka azaldu da. Bestalde, Frantziak esan du 2052 arte atzeratuko dela Euskal Y-arekiko lotura. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Macronen gobernuak dio HTaren Bordele eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehenago amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde y, por supuesto, vamos a exigir al Gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Aldiz, Euskara eta ikastolak mintzagai, 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio eta maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. Ibilaldia ez da egun bakarreko jaialdia, urte osoan garatuz doan proiektua baizik. 3 hilabete baino ez dira falta Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Beretan harritxu nintzun, zemat jente etorri zan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da horretxek, ez? Zelago gogoan oixe ibialdixe ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan, ni horretxaz galditzenaz, Otsailaren 25ean, larunbatean egingo da 40 minutu rock badatoz lelopean. Pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. Hamaika telebistan 4:00 8:30 arte zuzenean hainbat kontzertu ikusteko aukera izango da.
Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Etxeko lanak eta zaintza lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzera ere iristen. Hala, kanpoko munduarekin ia harremanik ez duten barneko langile askoren bakardadeak eta paperik gabeko langile gero eta gehiagok, enplegatzaileen gehiegikeriak jasan behar dituzte. Etxeko langileen 97%ak ez du kobratzen dagokion gutxieneko soldata. Hori da etxeko langileen elkarteak urteroko txostenen ondorio adierazgarrienetakoa. Bizkaiko etxeko langileen elkarteak Eguzki-Herriko etxeko langileen egoerari buruzko datuak zabaldu zituen asteazkenean. Elkarteak nabarmendu duenez, naiz eta ia langile guztiak altan eman egon, gehienek legez kanpoko baldintzetan dihardute. Izan ere, txostenak jasotzen du beharginen 72ak beharko luketen baino lanaldi luzeagoa dutela. Hau da, 2-3 ordu baino gehiago egiten dute lan astean. Beraz, atzeden legedia ere ez da betetzen. Datu horiek langileen egoera lazgarria agerien uzten dute. Izan ere, etxeko eta zaintzako lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzen. Halaber, elkarteak egiaztatu duenez, ohikoak dira mespretsuzko esaldiak eta mehatzuak. Baita eskubideak ukatzea ere, erregularizazio ezak ahalbidetzen duen babesgabetasun egoera aprobetxatuz. Edonola ere, elkarteak argi utzi du gai horitako askok konponbide erreza izango luketela. Gehiegikaria horiei muga jartzeko borondate politikoa balego. Tartean, erregularizazioa simplifikatzea, gizarte arloko epaitegien jarduna arintzea eta gizarte segurantzaren bulegoetara aurrez aurre sartzeko erraztasunak ematea. Hain zuzen, atzoko egunarekin lan berdina egiteagatik gizonek eta emakumeek ez dutela berdin kobratzen gogoratu dute sindikatuek eta hori konpontzeko neurri zehatzak galdegin dizkiete patronalari eta gobernuei. Soldata berdintasunaren eguna izan zen atzokoa eta horren harira mobilizazioak eta adierazpenak egin zituzten sindikatuek. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argiratera zituen. Tartean, gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio, egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du, itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Soldata berdintasunaren egunaren karietara heldu den urtetik aurrera martxoaren 8 jaieguna izatea proposatu du Idoia Mendia, Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan eta enpleguko sailburuak. Eusko Jaurlaritzako lehendakariordeak adierazi du urrats bat izango dela berdintasunaren kausaren inguruan sentsibilizatzeko. Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean, eta egia da gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko. Gai izaldatuta pentsioen murrizketa galaraztea eskatu die ELAK alderdiei. Pedro Sánchezen gobernuak pentsioak murrizteko duen asmoaren aurka mobilizatu da ELA Iruñean.
Nafarroara salto, sindikatu medikua aurre akordio batera heldu da gobernuarekin, haren batzarreko kideen 3 laurdenen babesari esker. 17 egun greban eman ostean, greba bertan bera uztea erabaki dute zirriborro bat sinatu eta gero. Badirudi Nafarroako sindikatu medikoa aurre akordio batera heldu dela gobernuarekin, haren batzarreko kideen 3 laurdenen babesari esker. Hala ere, parlamentuaren onespena behar du oraindik aurre akordio honek. 17 egun greban eman ostean lanuztea bertan bera uztea erabaki dute zirriborro bat sinatu eta gero. Bertako 2 neurri garrantzitsuenak hurrengoak dira. Alde batetik lankarga murriztea egunean 32 paziente eta bakoitzeko 12 minutuko esleipenarekin, eta bestetik hilean 400 euroko soldata igoerarekin, eta ez 1000 eurokoa haiek eskatu bezala. Aurre akordio hau sinatu badute ere, sindikatu medikoak abisatu du epea jarri duela adostutako neurriak aurrera eraman daitezen, martxoaren 15. Aipatutako neurri horiek martxan jarriko ez balira, greba berrartuko dutela esan dute. Han decidido que el acuerdo es aceptable, sin tirar cohetes es aceptable, pero que necesitamos garantías de que se va a cumplir. Y entonces nos han pedido que efectivamente desconvoquemos la huelga hoy, pero que inmediatamente volvamos a convocar una huelga indefinida a partir del 15 de marzo para garantizar que este preacuerdo se va a cumplir. Y me parece una postura de lo más razonable. Hori bai, esklusibotasuna akordio honetatik kanpo geratu da, aurrera golantzeko gobernuaren konpromisuarekin. Gogoratu behar dugu, hauxe izan dela konturik polemikoena gizarte mailan eta osasuneko intersindikalak mantentzeko eskatu zuela mobilizazio ezberdinetan. Eta Nafarroatik mugitu gabe joan den otsailaren 15ean, Osasunbideko eta Foru Administrazioko milaka langilek eta zerbitzu publikoen defentsarekin konprometitutako herritar askok Iruñeko kaleak bete zituzten, zerbitzu horiek ematen dituzten langileentzako lanbaldintza duinak aldarrikatuz. Baina Nafarroako gobernuaren itxikeria eta negoziatzeko borondaterik eza salatzeko berriro kalera aterako dira bigarren aldiz, LABek, SAEK, UGTek, ELAK eta Komisiones Obrerasek osatzen duten Osasunbideko intersindikala. Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara orain, izan ere Seaskako 21 gurasok eta langilek ekintza bat egin dute Bordeleko errektoretzan ikasleek azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten haukute, beraz, gukide blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat. Eta ez paliman dugu erantzunik, behujunago joanen gira, eta behar dute jakin presgirela orain.
Eta ingurumenari begira 2025 amaierarako berriztagarriak izango dira energia iturri nagusiak. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia munduan, baina nazioarteko energia agentziak uste du 3 urte barru berriztagarriak izango direla. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriak bezalako iturriekin CO2 isuriak mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunda handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako Estatu Batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere goranzko bidean dira. Horren aldeko apostu egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Bestalde, Frantziak esan du 2052 arte atzeratuko dela Euskal Y-arekiko lotura. Macronen gobernuak dio HTaren bordele eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskali delakoaren eta Ipar Euskal Herriko lotura amaituta noiz egongo den oraindik zehazteke dago. Frantziako Macronen gobernuak dio HTaren bordele eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskaliarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Atzerapen horien berri hartarazi ondoren, Aitor Estebane Aiotako bozeramaileak Kongresura eraman du gaia eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari galdetu dio ea atzerapen horiek egiaztatu ditzakeen. Nosotros también nos vimos sorprendidos por esa publicación del organismo francés. Gaineratu du Europar Batasunarentzako estrategikoa dela Madrid-Gasteiz-Kize Paris arteko trenbidea, eta azaldu du Espainiaren esku dauden azpiegiturak 2030erako prest egongo direla, Euskaliaren zatia eta Gasteiz-Burgos artekoa. Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde, y por supuesto vamos a exigir al gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Dena den Frantziaren aurkako kexa ofizial bat aurkeztuko duela iragarri du, eta ildo horretan azpimarratu du Europar Batasuna Espainiaren alde dagoela auzi horretan. Kulturarloan Mailua Gara lelopean 150 euskal sortzaile bilduko ditu Loraldia Festivalak. Martxoaren 9-tik 26-ra, askotariko 21 proposamen taularatuko dituzte Bilboko 14 guneetan. Gurutzaketa galdu da, galdu haiz, hautsi da unfoa,
ja berandu da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teiako gorrion magrisak itxilean laztantzen. Datorren otsailaren 25ean Iruñeko Donibane auzoko bizilagun talde batek antolatu duen kontzertu berezia aurkeztu dute. Zuregatik rock. Atarrabiako Totem Maretoan egingo den kontzertua, non Zartako, Arkada eta Afu musika taldeak arituko diren. Hemen elkartu garenak Donibaneko bizilagunak gara. Eta bertan, bildu gara hurrengo otsailaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Paguada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, greba. Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko eta bultzatzeko. Untza taldeak amaiera eman dio bere ibilbideari, 5 disko eta 100 kontzertu egin ondotik agurra iragarri du Untzak. Durangoko Landako gunean emango dute kontzertua larunbatean, 40 minutu rock jaialdian eta 2024ko otsailaren 3 azken kontzertua iragarri dute Miribilan. Eta zineman euskal mitologia ardatz duen Irati filmaren aurrestreinaldia egin dute Bilbon. Bilboko udalak antolatzen duen fantasiazko zinemaren Fant jaialdiak 29. edizioa ospatuko du maiatzaren 5-etik 13 eta ostegun honetan zinemaldiak Prefant zikloa jarri du abian Paul Urquijo Arabarraren Irati filmaren aurrestreinaldiarekin. Bueno, niretzako Irati izan da amets bat betetzea, era batean. Txikitatik neuzkan euskal mitologiako obsesio horiek eta fantasiaren inguru obsesio horiek betetzea. Hitzemanekidak. Utiko, ular sendoa beharko du, dibertio nizaiteko. Pentsatzen dut horren herri txikia izan da, Euskal Herria, olako historio bat eukitea, para la posteridad esaten dana, sekulakoa dela. Eta orduen arrotasun handia eroaten dut. Bera kapitaina izan da, dago bere barkuan sartu gara,
eta istorio eder eta zail hau kontatzeko ze zaila izan da. Oso divertigarria pelikula hau egitea, ez? Eta sentitzen denbora guztian zerbait historikoa egiten ari garela gure zinemarentzat. Bai. Norbaitek azken atxeman du. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Kilimak taldearen Aske maitea bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Gure sentimenduak elkarturik daudela, jakin gabe